jaso da bela elkartasuna, herriaren elkartasuna, herriaren laguntza eta partido batzuen baita ere elkartasuna, eta nik ikusten ebana zan, bere momentuan gertatu zan, berdina gertatu dela, eta faltan botatu neban bere momentuan, eta orain ere, beste partido batzuen elkartasuna, eta gero baita ere instituzioaren partetik zerbait esatea eta familiari babesa emotea. Kasu honetan ez da gertatu eta Kabakasen kasutan ere ezen olakori gertatu. Zu gertutik ezagutu zenuen Inigo Kabakasen auzia, Kabakaz Lizeran zu familiaren abokatua izan zinen, poliziak inauterietan zauritutako gaztearen auziari begira, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu Josu Erkorekak berriz, zuk esan bezala, gertakarien astean esan zuen martxan jarri dituela Tolosako auzia argitzeko neurri guztiak. Sailburuaren hitzak orduan, Inigo Kabakaz eta bere familiari esandako berak direla esango zenuke? Bueno, nik hemen ikusten dudana da, azten direnean azalpenak emoten, azalpen bardinak emoten da bezala. Alde batetik, beti esaten dute beraien errua ez dela izan. Behartuta egon direla olako interbentzio bat egiteko. Kasu hartan, Inigoren kasutan esaten zuten, istiluak egon zirela eta poliziaren aurka botatzen hasi zirela gauzak eta gauza desberdinak sortatu zirela. Eta gero epaiketan nahiko argi geratu zen hori ez zela egia. Hori Inigoren kasutan, baina Zuberren kasutan esaten ari daudiena da, talde desberdinen arteko borroka bat egon dela eta orduan behartuta egon direla zerbait egiteko. Hango kasutan, esaten zuten azan, beraien gauzari esker, beraiek egindako gauzari esker, ezala esan gertatu. Kasu honetan, baita ere, nire harridurarako Erkoreka jaunak esan duena da, beraiek dakiten gauza bakarra dela, beraiek lagundu dutela Sugar, baina ez dute esaten zergaitik laguntza hori eman behar zutela. Eta emoten du, zerbait beraiek egin ez dutenaren ondorioa izan dela. Orduan, gauza bera, beren momentuan esaten zuten gauza bera. Eta gero, beste gauza bat nire harridurarako esaten ari daudiena da, beraiek, polizia berak, egingo dituela ikerketa guztiak, eta badirudi hasi direla, orain dela gutxi egon direla probak hartzen. Eta Inigoren kasutan hori ere egin zuten. Zer gertatu zen Inigoren kasutan? Lehenengo proba hori jaso zituztenean, ez zituzten egin gauzak egin behar diren moduan, protokoloak ez zituztela ondo bete, inspekzio okularra ez zuten ondo egin, peloteroak ez zituzten jaso, pelotak ez zituzten jaso, eta gero epaiak esaten duena da, hori ondo ez dalako egin, ikerketa gero judiziala, nolabait esateko, ezin izan deu, benetako gauzak argitzeko modun, hasierako momentuan egindakoa esan ondo egin. Orduan, ikusten dudana da, egindakoa kasu horretan, Inigoren kasutan, eta orain egiten ari daudiena, gauza bera da, azalpenak bardina dira eta portaera bardina, eta horrek nire uste apalean ez duela ondo bideratzen investigazioa eta horrek erabiltzen, olako gauzak erabiltzen direla bakarrik beraien ardura gainetik kentzeko. Eta hori ez da modu bat, gauzak ondo argitzeko eta ere gutxiago transparentzia erekin gauzak egingo dituela esateko esaten den moduan. Zuk esan duzu bezala, sailburuaren hitzen arabera, haren esanetan, ertzaintzaren beraren ekimenez hasi dira kasua ikertzen, inoren salaketaren zain egon gabe, denak gardentasun guztiarekin argitu dadin, gertaera poliziak ikertuko du beraz, eta poliziak barne ikerketa bat abiatzea bidegokia dela uste duzu? Poliziaren ardura dela uste duzu? Galdetzen baduztezu ia barruko ikerketa baliogarria dan gauzak argitzeko, nire ustetan ez dut hori ikusten izango dela modu bat
benetan gertatu zana jakiteko. Ze barruko ikerketa ez da egiten aztertzeko zer gertatu dan. Barruko ikerketa egiten da poliziaren jarduera nolakoa izan dan eta protokolak bete zituen edo zituen bete edo zer egin duten argitzeko. Eta ondorioa ez da bardina. Ondorioa ondo egiten badute ez da ezer, eta txarto egiten badute, sanzio bat edo zerbait egongo da. Baina ikerketa beste toki batean egiten bada, hain zuzen ere, ikerketa egiten bada, epaitegi baten aurrean, hor aztertuko dira, ia ardura penalak dauden ala ez, eta ardura penal hoien arduraduna edo erroduna nor dan, eta ez dauka zerikusirik batek bestearekin. Orduan, ikerketa egiteko barruko investigazioa ez da nahiko. Bide beretik, Cabacas auzia gogoan izan da, zure iritziz, nork hartu beharko luke ikerketaren ardura? Bueno, nik uste dut badaudela erresoluzio asko toki askotan, eta batez be Estrasburgoko epaitegitik datozenak, eta horretan esaten dabena da, poliziak ezin duela ikertu bere burua. Eta holako gauzak suertatzen direnean, investigazioa ez dela ondo egiten. Eta askotan, atzera bota dituzte egindako resoluzio judizial desberdina toki askotan, batez be ikerketa hori ez dalako ondo egin. Orduan, hemen, Estatu Espainolean momentuz, ez daukagu beste modu bat gauzak egiteko. Dagoen modu bakarra da, ikerketa judiziala abian jartzea eta emotea epaileari eta epaileak dauzkan tresnari aukera guztiek gauzak benetan ikusteko zer gertatu dan. Zerraitik esaten dodan hori? Esaten dut gauza konkreto batzen gaitik. Pasan egunean egon ziran han gauzak batzen. Eta bada, seguramente eukiko da bezala kameraren grabazioak eta, baina beraiek hasten baldin badira ikertzen eta begiratzen, ondorioa zein izango dan, auskalo zein izango dan. Igual bakarrik egiten dute poliziaren gainetik entzeko ardura. Hau da, esateko beraiek ez dutela ezer egin. Orduen hori ikerketa hori eta gauza guzti horiek epaile batek egin behar deuz. Gertaetara itzuliz, joan den astean iragarri zuten, orain ez dela gazte bakarraren auzia, 3 baizik, beste 2 gaztek ere salatu dutelako foam jaurtigailu baten kolpea hartu izana Tolosan. Pasaden astean gainera, Zurine Rodriguez izan genuen gurean, kazetaria da bera, eta otsailaren 12an gertatutakoa hitz egin zigun, asteko foam jaurtigaiei begira, zer diote protokoloek? Noiz eta nola erabili behar dira? Nik uste dut, bere momentuan, Inigoren hilketa suertatu danean, hasi ziran eztabaidatzen eta ondorio izan zen oinarte egindakoa ezala zuzena. Eta oinarte egindakoa aldatu behar zala. Eta aldatu behar zala ondorio larriak egoten zirelako. Eta orduan, hasi ziran gauzak eztabaidatzen eta beste protokolo batzuk mahai gainean jarri ziran. Protokolo horiek indarrean daude. Eta protokolo horien arabera, nahiko ondo aztertu behar dana da, noiz bota, zelan bota eta zertarako bota pelota horiek. Eta baita ere, protokolo horiek indarrean jarri direlako pelotak aldatu ziran. Bere momentuan beste modukoa ziran, orain pelotak desberdina dira. Eta baita ere, peloteroak aldatu ziran. Batez be, esaten dute kontrolatzeko hobeto, zelan botatzen diren, eta baita ere norabidea. Hori baldin badago, nire galdera da, zergaitik ez da erabiltzen. Zergaitik ez da aztertzen ondo momentukan konkreto bakoitzean zer egin behar dan eta nola egin behar dan. Eta baita ere, ardura dekona, operatibo horren ardura dekona, kontutan izan behar ditu gertatzen ari dana. Eta aginduak emoterakoan,
proporzionalitatea da gauza bat oso importantua, baina zuk proporzionalitatea eta hitz egiten duzunean, horrek esan nahi du ezin duzula jarri arriskuan aurrean deko zuzen jende guztieri. Eta nik uste dut gauza horiek, hor daude, eta gero baita ere, protokolo horiek esaten dute, edozen gauza egin baino lehenago abisatu behar da. Nik ez dakit hau guztia, bere momentuan, hau suertatu zanean, benetan baloratua izan zen ala ez, edo zer gertatu zen. Horretarako zer da oso importantea jakitea, barruko elkarrizketak, telefonoz bitartez edo zentralekin egin dituenak edo duenak, zer esan duten, zergaitik emoten den agindua, zeren arabera, zer izan da kontutan hartu, eta hori elkarrizketa horietan dago. Horregaitik hori, epailaren eskuetan itxi behar da, ondo aztertzeko, eta horren arabera jakinarin ganean egongo gara, eta jakingo dugu benetan behar zan, ala ez. Gainera, kamerak ere aipatu dituzulen, hauek jartigailua bota zuen polizia identifikatzen lagundu dezakete, edo gertaera bera ikusten, bestalde, nork du pilotakadaren ardura zuzena? Bueno, hor, zelan gertatu ziren gauzak jakinda, hau da, lehenengo jakin behar da, nok emon zuen agindua, eta zeren arabera emondu, eta zehazki aginduak zer esaten duen. Eta gero, jaso duena, zelan interpretatu duen hori, eta horren ondorio zer egin duen. Ze hor, ardurak badaude, baina ardura desberdinak daude. Aginduak emoten dauena, ardura dauka. Pelota botatzen duena, ardura dauka. Eta ikusten duena, ez dala baliogarria izango, eta guztien gainetik egoten bada, eta ez badu ezer esaten, ardura dauka ere. Horregaitik intervenzio, komunikazio telefoniko horiek oso importantea dira. Azkenik, Zurine Rodríguez kazetariak ere indarkeria poliziala eta polizia eredua hitz egin zigun pasaden astean, gertaerak errepikatzen direla ikusita, eztabaidaren beharra nabaria dela uste duzu? Bueno, nik uste dut urteak pasatzen ari direla, eta eztabaida hori ez da egiten. Eta eztabaida hori egin behar da lasaitasun osoarekin, eta hor aztertu behar duguna da, benetan zer nolako polizia gure dugun, zer nolako eredua nahi dugu, eta nola gure dugun polizia horien jarduera eramatea. Eta hori egin behar da, eta nik argi daukat hori oraindik ez da egin, espero dut kontutan harturi gertatzen ari dana, eta praktika horiek errepikatzen direla eta gauzak ez direla aldatzen, benetan eztabaida hori hartu, egin lasaitasun osoarekin, da orain ez dala momentu agian hauteskundeak daudelako, baina hauteskundeak pasatuta gero nik uste dut dala momentu oso egokia horren inguruan hitz egiteko eta eredu hori aldatzeko. Azken galdera honekin, iritsi gara elkarrizketaren amaierara, esker mila Jone Goirizelaia, Cabacas Lizerantzu familiaren abokatua, gaur gurean inauterietako gertakariaren harira, Cabacas auziaren irakaspenak gurera ekartzearren. Ia beterolez, azken ostiralean mobilizazioak antolatu ditu sare herritarrak, konfrontazioari eta sufrimenduari ateak ixteko garaia dela azpimarratu dute. Argi eta garbi azpimarratu nahi dugu gure borroka oinarrizko eskubideen aldekoa dela, ez gehiago, ez gutxiago. Espetxean dauden pertsonen eta euskal presoen oinarrizko eskubideak ukatzen dituzten botere publikoen ekintzen aurka gaude eta horien aurka borrokatuko dugu.
Mobilizazioekin jarraituz Palestinari elkartasuna adierazi diote milaka euskal herritarrek asteburuan. Milaka pertsona atera dira igande honetan Bilboko, Donostiako, Gasteizko eta Iruñako kaleetara, Palestinaren aurkako genozidioa geldiaraztea eskatzeko. Israeli zigorrak ezartzeko eta Israelekin arma merkataritza bertan behera usteko eskatzeko. Boikot, desinbertsio eta zigor kanpaina garatzeko taldeak deituta egin ziren manifestazioak. Konplizitaterik ez Israeli boikota leloaz zeramaten pankartek. 4.500 pertsona bildu dira Iruñan, Nafarroako gobernu ordezkaritzaren arabera, eta zertxobait gutxiago Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan. Palestinako banderak genozidioa salatzen zuten pankartak eta bestelako hainbat mezu eraman zituzten manifestariek. Manifestazioen ostean, lurralde bakoitzeko BDZ taldeko bozeramaileek manifestu bat irakurri zuten Estatu Frantses eta Espainiarri, zein Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako erakundei exigituz neurri zehatzak eta eraginkorrak har ditzatela. Gazako zerrendako genozidioa eta Palestinako okupazioaren kontra. Iruñean, bozeramaileak gogor salatu nahi izan zituen Israelgo estatuaren ekintzak. Espainiako gobernuak diskurtsoa ausarta duela mendebaldeko estandarrak ikusita nabarmendu zuen. Baina ez dela ahaztu behar aurrera jarraitzen dutela Israelekiko harreman diplomatiko, ekonomiko eta komertzialek. Boikot, desinbertsio eta zigortik salatu zuten Israelek ez diola jaramonik egin nazioarteko justizia auzitegiak urtarrilaren 26an emandako ebazpenari eta sarraskiarekin jarraitzen duela. Hala, Israelek jada 30.000 pertsona hil dituela salatu zuten. Horregatik boikota proposatzen dute. Boikot antolatua estrategikoa zapalkuntzaren oinarri ekonomikoak kolokan jarriko dituena. Ekonomia gaietaragoa, Zaraban garraio publikorako bat txartela dugu albiste, Aldundiak txartela pertsonalizatzeko 12 puntu jarriko ditu. Arabako Foru Aldundiak bat txartelaren pertsonalizazioa sustatuko duen kanpaina ibiltaria aurkeztu du. Martxoan, apirilean eta maiatzean, Aldundiak bat txartelaren 12 pertsonalizazio puntu irekiko ditu. Lehendabizikoa, Laudion jarriko da martxan, maiatzaren batetik aurrera. Eta hurrengo asteetan, Amurrion, Oionen, Guardian, Bastidan, Agurainen, Dulantzi, Lagranizokan, Ribabellosan, Legution, Murgian eta Santikurtze kanpezun irekiko dituzte. Mugikortasun jasangarriaren alde egiteaz gain, kanpainaren helburuetako bat, txartela pertsonalizatua erabiltzeak dakarren 162 arteko deskontua sustatzea da. El fin de facilitar a alaveses y alavesas este trámite y de esta forma el acceso al nuevo sistema de descuento progresivo de Álava Bus y de transporte comarcal. Este sistema prima a quienes más utilizan el transporte público a través de un esquema de tramos. El principio es muy sencillo, quienes más viajan y más utilizan el transporte foral, pues más descuento obtienen. Irekiko diren 12 postu hauen ordutegia, goizeko 12:30 arratsaldeko 5:30 arte izango da. Bat txartela pertsonalizatua eskuratzeko, bat txartel anonimoa zein nana eraman beharko da. Txartel anonimoa ez izanez gero, bertan eskuratua ahal izango da. Baldintza bereziak betetzea eskatzen duten txartelak ezin izango dira postu hauetan egin. Hala nola, 65 urtetik gorako pertsonen txartelak edo familia ugariko txartelak. Hauek eskuratzeko Gasteizeko Antxo Jakitunaren kaleko Euskotrenen bulegoan egin behar izango dira. Olio virgina extra, arroza, pasta, kontserbak, lekaleak eta ardo loteak. Horiek dira besteak beste udaberriko kanpainaren baitan herrigora ekimen herritarrak eskaintzen dituen produktuak. Atzo Lezaun upategian eman zitzaion hasiera herrigoraren udaberriko kanpainari eutsi gureari lelopean. Herrigorak kanpaina berria abian jarri du otsailaren 25-tik martxoaren 13-ra. Herrigora herri ekimenak Nafarroako hegoaldea du ardatz eta euskara ofiziala ez den eremuan eragin nahi du. Euskal Herriko lurralde honetako elikagaiei bidea irekiz. Euskaratik eta euskararentzat. Udaberrian Nafarro hegoaldeko uzta eskutik eskura kanpaina dago. Kontsumo ohituretan eragiteko sortutako kanpaina honetan, oliba olio virgina extra eta kontserba sortak eska daitezke eta auzolanari esker bere herrian jaso ekoizlearen prezioan. Herrigorako komunikazio arduraduna den haizea, lotean aurkitu ditzazkegun produktuak aipatu ditu.
Honetan aurkituko duguna dira kontserbaloteak, pasta, lekaleak, fritu lehorrak, arroza, ardoak, lehenengo aldiz kanpaina honetan, eta olioa bidoietan hartzeko aukera. Banaketa apirilaren amaieran eta maiatzaren hasieran egingo da, eta oro har, produktu guztiak batera jasoko dituzu. Eskaera egitean, bilketa puntua aukeratu behar da eta adierazitako egunean eta ordutegian joan. Euskal Herri osoko 200 bat herritan daude tokiak. Auzolanean antolatutako herri ekimena da, beraz, 100 boluntariori esker lortu ahal izango dituzu produktuak jatorrizko prezioan. Martxoaren 13 arteko epea dago lotea eskatzeko. Kiroletan aipatu dugu lerroburuetan ere, Euskal selekzioak Uruguairen aurka jokatuko du martxoaren 23an San Mamesen. Gure selekzioa partatzearen lehian, Euskal selekzioa nortasunaren deian, gure selekzioa munduari begira, Euskal selekzioa gureak dira, gure selekzioa darenaren isla da, Euskal selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri gorri eta berde, gu Euskal selekzioen alde. Jokoaren pozata, armainen zirrara, biak elkartzeko sentimentu bat bada. Txirrindularitzan, Basotik Fundazioak Laboral Kutxa Euskadi txirrindulari taldea babestuko du. Adixietasunei. Basotik Fundazioak Laboral Kutxa Euskadi Fundazioa txirrindulari taldea babestuko du 2024. denboraldian. Hori horrela, fundazioaren irudia ikusi ahal izango da denboraldian jokatuko dituzten lasterketetan, talde horretako 17 kirolariek jantziko duten kulotearen atzealdean. Eider Mendoza Gipuzkoako ahaldun nagusiak gaur egindako agerraldian azpimarratu du, 3 balio nagusi konpartitzen dituztela txirrindulari taldeak eta fundazioak. Lehenengoa jasangarritasunaren. Bigarrena, ohitura osasuntsuak kirola, eta 3. berdintasuna ere bada. Basotik Fundazioa duela 2 urte jarri zuen martxan Gipuzkoako Foru Aldundiak. Gipuzkoako basoen zaintza eta kudeaketa jasangarrian aurrera egiteko, basoen abandonuari aurre egiteko eta haien etorkizuna bermatzeko xedez. 2 urte hauetan, 200 baso jabek baino gehiagok ekimenarekiko interesa agertu dute. 180 jabe diala edapen oso txikiko azalera batzuena, eta 187an 20 hektarea baino gutxiago dauzkatela, horrek esan nahi du zailtasun handiak dauzkatela, baso horiek zaintzeko, baso horiek kudeatzeko, eta horrek eraman gaitzake abandonora, horre dauzkan arriskuarekin. Hortaz, Basotik Fundazioa martxan jartzen dugu, hain justu lagapena egiten diete jabe hauek Basotik Fundazioari, eta Basotik Fundazioak berak kudeatzen ditu baso horiek. Kontinental maila utzi eta World Tourera jauzi egiteko bidean beraz, ondoan izango dute txirrindulariek Basotik Fundazioa. Beste zein berri dugu kiroletan, Jon Hernandez. Kaixo, aste oso berezia hasten dena Erreala eta Atletikirentzat. Gipuzkoarrak Mallorcaren aurka jokatuko beharko dute astearte honetan Errege Kopako finalerdiko bueltako partida Reale Arenan, Anoetan. Imanolen mutilak ez dute momentu aproposa batean norgehiagokara iristen. Ligako azken jardunaldian Villarrealen aurka galdu ostean 1-3. Komesainak 2 gol eta Sorlot haien golak egin zuten, eta Mikel Merinok momentu horretan 1-2 izena egin zuen. Errealak ez du Anoetan partida bat irabazi azken 3 hilabetetan, baina kopakoa berezia da. Huts eta huts Mallorcan gelditu ostean, talde txuri-urdina garaipena behar du finalako txartela lortu arren. Beste alde batetik, Atletikek ostegunean helburu bera izango du Atletico Madrilen aurka. Zuri-gorriak garaipena lortu zuten lehenengo partiduan, Madrilen jokatutakoa 1-1 Berenguer goli esker. Gainera, bilbotarrak ez zuten ere sorte handirik izan asteburuko ligako norgehiagokan. Valverderen mutilak galdu zuten Sevillan, Betisen aurka 3-1, eta Nico Williamsek txartel gorria jaso zuen epaileri protestaka ibili ondoren. Beraz, 2 euskal taldeak ez dute asteburu oso ona izan azenolako aste erabakigarri aurretik.
Asteartean, Erreala Mallorcaren aurka eta ostegunean Atletico Madrilen aurrez aurre. Jokoan, 2021ko Euskal finala errepikatzea. Beste alde batetik, Osasunak puntu bat eskuratu zuen Kanari handian, Las Palmasen aurka berdinketa lortu ostean bat eta bat. Unai Garzia gorritxoen gola sartu zuen. Azkenik, Alavesek puntu bat eskuratu zuen partidu kaskar baten ostean Mallorcaren aurka Mendizorrozan. Benabidez, Gasteiztarren gola egin zuen eta Luis García Plazaren mutilak jaitsierako postutik 11 puntu abantaila du. Txirrindularitzan, Bainbelt irabazi du UAE Turra eta Pello Bilbao hirugarren izan da sailkapen nagusian. Lener Bainbelt, Loto Disney txirrindulari belgikarrak irabazi du Arabiar Emirrei Batuetako Turra eta Pello Bilbao hirugarren geratu da sailkapen nagusian Ben Okorraner atzetik. Azken etapan ere, aipatutako 3 txirrindulariak izan dira lehen postuetan. Belgikako txirrindulari gazteak eraso jo du 3 kilometrotaran faltan eta bakarrik sartu da Jebel Afet mendatean kokaturako helmugan 22 segunduko tartearekin iritsi dira Pello Bilbao eta O'Connor bigarren eta hirugarren urrenez urren. Gainera, Jonas Vingegaardek irabazi du bigarren urtean jarraian O Gran Camino Galiziako itzulia. Danimarkarra laugarrena eta azken etapan ere nagusi izan da. Eguraldi baldintza gogorrengatik laburragoa izan den ibilbidean. Turreko txapeldun bikoitzak ez die aurkariei aukerarik eman etapa bakar batean ere. Azkenekoan Pontevedrako Ponteares eta Tui herriak lotu dituen etapan lasterketa hautsi du helmugorako 3 kilometro falta zirenean Monte Aloia mendatean. Bestalde, Wout van Aert irabazi du Brussel-Kur lasterketaren 76. edizioa igande honetan. Belgikarra nagusi izan da Kortrijk eta Kuurne arteko ibilbidean. Van Aert, Tim Wellens, Emirates eta Oier Lazkano Movistar ies eginda iritsi dira azken metroetara. Haien artean jokatu dute garaipena eta irabazlea Van Aert izan da. Bigarren postuan gurutzatu du helmuga Wellensek eta arabarra Lazkano podiuma osatu du hirugarren bukatuta. Tropela minutu eta 28 segundura helmugaratu da Christophe Laporte buru zuela. Azkenik, saskibaloian, Bidedakeke hirugarren postuan amaitu du gurpildun aurkiko saskibaloiko erregekopa igande honetan. Hirugarren eta laugarren postua zehazteko partidan ukan murtsia menderatuta 76 eta 71 emaitzarekin. Norgehiagokoaren hasiera parekatua izan da, baina 5. minututik aurrera bidaideakek zuloa ireki du markagailuan. Azken minutuan 6 puntura murriztu du desabantaila murtsiako taldeak, eta amaierako 24 segundu falta zirenean 3 hurbildu da. Dena den, bidaideakek ondo kudeatu ditu azken jabetxak eta neurketa irabaztea lortu du 76 eta 71. Kultura gaietan, Bidasoaren beste aldeko festival bat dugu albiste. Kokalekua aldatua, baina azken urteetako formulaz gozatzeko parada izango dute EHZ festivalean parte hartuko duten pertsonek. Zuria Bilbo literaturaren urteko topagunea dugu albiste. Letraen nazioarteko jaialdia otsailaren 27tik martxoaren 2 izango da Berba Dariola izenburupean. Topaguneaz mintzatzeko Beñat Salasola Santa Maria dugu gurean. Arrastion, Beñat. Arratsaldeon. Webgunean adierazi duzuenez, 2024ko edizioa mugarik eta aukera mugarik gabeko lurralde gisa planteatzen da.
hitza eta topaketa ardatz gisa hartuta. Konta iguzu, zertan datza Gutun Zuria topaguneak? Bueno, Gutun Zuriak ja urte asko dituen jaialdia da, Gutun Zuria, eta, bueno, aurten esan bezala, beti izan da hitza nolabait abia puntua jaialdian, letren jaialdia da, nazioarteko jaialdia, eta letren barruan, letre zentzu zabalenean, ez? Eta orduan, aurten ere pixkat horri helduta, bueno, solasaldia, elkarrizketa, hori da nolabait gai zentrala, gaia baino gehiago dela esango nuke nik, ikusteko modu bat, letrak ikusteko modu bat, eta horren barruan, askotariko autoreak izango dira, askotariko formatoak, eta, bueno, nik uste oso interesgarria izango dela, bueno, aurreko urteetan, baina are esan dezagun irekiera handiagoa izango da, eta nik uste programa zabalagoa, eta gero komentatuko dugun bezala, uste dut, bueno, berrikuntzaekin, eta, bueno, nik uste interesgarria izango dela. Berbadarion elkarrizketa honetan, 100 gora sortzaileek parte hartuko dute, arten eta literaturaren, idazketaren eta irudiaren, argitaletxeen eta liburu den truke askotariko batean. Zertarako, zein da jaialdiaren helburua? Bueno, helburu nagusia esango nuke dela, nolabait letren inguruan sortzen diren proposamenak, hausnarketak eta zabaltzea. Bai Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo, eta bereziki Euskal Herria eta Euskal Herritik kanpoko sortzaileak eta bestelako eragileak harremanetan jartzea. Horren barruan helburu asko daude, aurten aipatu den bezala, berrikuntza bat izango da, esan ezagun alderdi profesionala edo, goizetan garatuko dena, eta hor argitaletxeak, editoreak, itzultzaileak, bestelako eragileak izango dira, ze askotan pentsatzen dugu letren jaialdi batean soilik idazleak edo egon behar direla, baina, bueno, jaialdi honetan hortik harago edo joaten ahalegintzen gera, eta orduan, bueno, esan bezala, askotariko eragileak izango dira, sortzaile ez aparte, eta pixkat helburu nagusia hori da, letrak zentzu zabalenean, hau da artekin elkarrizketan baita ere, ez bakarrik literaturaren zentzu klasiko edo ertxian, baizik eta, bueno, beste artekin harremanetan, hausnarketa eta pentsamenduarekin harremanetan, hori guztia izango da, berbadariola hontan edukiko duguna. Gutun Zuria Bilbaoren beste edizioa, proposamen artistikoen artxipielago bat izango dela ere esan duzue. Zer dela eta? Bueno, aurretik esan dudan arira, ez delako soilik izango idazleen topaleku bat, baizik eta artxipielaren ikuspuntu horretatik, idazleez aparte, artistak izango ditugu, itzultzaileak izango ditugu, bestelako disiplinetan dabiltzan personak izango ditugu, arte eszenikoetan ere dabiltzanak, eta askotan elkarren arteko dialogoak ere bai, hau da literatura eta beste arten arteko dialogoak, edo, bueno, bidegurutzeak ere harakatuko dira, eta horregatik, bueno, artxipielaren ikuspuntu hau, eta lehen esan dudan bezala, hortaz aparte ere eragileen ikuspuntutik, askotariko eragileak, hau da liburuaren kate guztiko eragileak egon daitezen ere ahalegin gera, eta beraz, ahalik eta modu zabal eta aberatsenean aurkezten saiatuko gara letren mundu hau. Bihar hasiko duzue topagunea, Maria Zunlanda eta Patxi Zubizarretaren solasaldiarekin. Egitaraura begira, esan duzue, egitarau anitza antolatu duzuela, ezta? Bai, hori da. Bihar hasiko gara esan bezala Maria Zunlanda eta Patxi Zubizarretarekin. Aurten Maria Zunlanda Gutun Zuria saridunetako bat da, bi izaten dira urtero, bestea Joan Maiorga da, eta bihar hasiko gara Maria Zunlanda eta Patxi Zubizarretarekin. Hortik aurrera, askotariko artistak eta parte hartzaileak izango ditugu, 50 gora, eta biez euskal parte hartzaileen artean, ostegunean izango ditugu Arantxa Urreta Bizkaia eta Nerea Ibarzabal, Miren Agurmea bere izango dugu, hortaz aparte, Miren Amurista, Inigo Astiz eta Malena Amenabar izango ditugu larun batean, hor duzu programazio guztia, eta, Jo Mikel Euga eta Txomin Badiola ere, hemengo artista modu, lehen esan dudan bezala, ez bakarrikan literaturaren ikuspuntutik, hemengo artea eta artearen pentsamendua ekoizten duten artisten parte hartzera izango dugu, eta, hortaz aparte ere, nola ez, nazioarteko partaideak ere izango ditugu,
Bela Taia bezalako idazle batetik hasita, Lucía Ritmainer, edo Rosa Montero, Gemma Ruiz, eta, bestelako autore askorekin. Esan bezala, bai goiz eta arratsalde izango dugu programazioa, programazioen barrean formatu asko izango dugu, eta beraz, egongo da zer aukeratua, seguru. Gaztenei zuzendutako edukiare izango dugu edizio berri honetan? Barkatu? Gaztenei ere zuzendutako edukia izango dugu edizio berri honetan? Bai, hori da. Beste urteetan ere egon da programazio hori, baina aurten bereziki, esfortzu berezi egin da horretan ere bai, eta, goizetan izango dugu, batez ere goizetan, izango ditugu masterclass edo taller modukoak, besteak beste Patxi Zubizarreta izango da asteazkenean Peio Ramirezekin, Josune Muñoz izango da ostegunean, eta ostiralean Helen Binal izango dira. Hori izango da gaztei eta aurrei begiratutako programazioa, beraiei berariaz pentsatua eta beraien inguruko problematikak, literatur formak eta aurkeztuko zaizkie. Eta gero tailer bat ere izango dugu lehenengo aldiz, nik uste tailer oso interesgarria izango dela baita ere literatur itzulpenaz. Baina ikuspuntu literariotik baino gehiago izango da ikuspuntu praktiko batetik, zuzendua dago nolabait, literaturaren bueltan dabiltzan idazle eta itzultzaileei, eta Maialen Berasategik emango du tailerra, 2 egunetan, asteazkenean eta ostegunean, 4-etatik 6-etara, eta hor esan bezala, ikuspuntu praktiko batetik landuko da literatur itzulpena, Maialen Berasategi itzultzaile ezaguna da, Euskadi Saria berriki jasotakoa, eta hor ere, esan ezagun nobedadetako bat hori izango da, tailer hori izango da urte. Irudian ikusi daitekeen bezala, masterclassaz gain, Gutun Zuria Pro ere hasiko duzue, zertan datza gune berri horrek? Hau urtetan izan dugun ideia bada, goizetan edo beste ordutegi batzuetan ikuspuntu profesional batetik helduko zaion programazio bat egitea. Hau, Gutun Zuria Pro hau lehenengo aldiz da egingo dena, eta begira, helburua edo da, liburugintzaren inguruko kate guztiko eragileak elkartzea, eta beraien arteko solasaldi, izan ezagun ez erabat formal batean, baizik eta pixka bat elkarrizketa eta solasaldia eta dialogoa bultzatuz, liburugintzaren barruan dauden problematikak eta etorkizunei begira egin daitezken gauzak eta dauden arazoak pixkat horretaz hausnartzea da helburua, ez? Eta horren elkartuko ditugu, esan bezala, itzultzaileak, liburuzainak, liburu dendetako langileak ere bai, banatzaileak, argitaletxeak, eta beraz, eragile guztien arteko solasaldia. Eta aurten pixka gai zentrala dira teknologia berriak, denok oso boladan dauden gauzak dira, inteligentzia artifizialaren arira eta bestelako teknologia berriak direla, eta horrek ea zer eragina izango duen etorkizuneko liburugintzan, hori da pixkat egiten dugun galdera nagusia, eta hortik tiraka, esan bezala, askotariko eragileak eta adituak izango ditugu auzi horietaz guztietaz hitz egiteko, eta beraz, nagusiki eragile eta profesionalei begira dagoen programazioa da, eta seguru ere emankorra izango dela alde horretatik. Teknologia berri helduko diozue beraz, auzi handi bati. Hasieran esan bezala, martxoaren 2an amaituko da Gutun Zuria jaialdia, baina Gutun Zuria Zabalik ekimenaren bitartez lanean jarraituko duzue. Zer da Gutun Zuria Zabalik? Bai, hori ere aurtengo nobedatako bada, lehenengo aldiz helburua da, Gutun Zuriak Zabaligen helburua da, Gutun Zuriaren espiritu edo jaialdia luzatzea urte guztian zehar. Orain, zentzagun, astebetean konzentratu izango du programazio jakin bat, baina pixka bat programazio hori zabaltzea tartekako bestelako jardunaldiekin, pixka bat, izan bezala, Gutun Zuriaren espiritua edo filosofia jarraitzen dutenak. Eta jada iragarria dago hurrengoa, apirilean izango dena, eta Oskar Alegria izango du gurekin. Eta, hortaz aparte, programazioa zabalduko da urte guztian zehar, bestelako hilabete batzuetan ere bai, eta beraz, jarraitasun bat emateko jaialdiari ere, uste dut, hildo berri hau ere interesgarria izango dela, eta, bestelako autoreak eta
bestelako sortzaileak edukitzeko urte guztian zehar Bilbon. Gutun zuria Bilboren edizio berriaren ondik norakoak jasota, eskerrik asko, Beñat Sarasola gaur gurean biltzearren. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Azken albiste honekin, heldu gara gaueko albistegiaren amaierara. Informazio gehiago jasotzeko badakizue sartu gure sare sozialetan edo 11.eus atarian. Bihar arte.